Eta gaurkoan Arga ibaia hobeto ezagutzeko dokumental batekin aurrera jarraituko dugu, Ni Arga izenaz ezagutzen dena, Labrit multimediako zuzendariarekin izanen gara, Gaizka Aranguren, arratsaldeon eta ongi etorri Xaloa telebistara. Arratsaldeon, mila esker. Arga ibaia hobeto ezagutzeko aukera izanen dugu gaurkoan, nolatan iritsi zen proiektu hau zuen eskuetara, edo zuek izan zineten proposatu egin zenutenak? Proiektua zazpigarrena da, halako serie bat badaramago honekin, baina sustatzaile Nafarroako gobernua da, eta Argari dagokionez, Bilbai ez da bena udaran iritsi zitzaigun naiz eta gu Ni Arga grabatzeko abiatu ginen 2016ko otsailean. Aipatu duzu bilduma baten barruan dagoela Ni Arga dokumental hau, ze beste ibairekin egin duzu hau guztia? Bilduma hasi zen 2010ean, orduan Krana izeneko fundazio publikoa existitzen zen, eta haiek jarri ziren gurekin harremanetan, izan ere bazekiten gu ondare inmaterialaren arloan lanean genbiltzala, eta nahi zutena zen ibaietara hurbiltzeko halako hildo holistiko bat, pertsonen bitartez, eta berriro pixka bat ibaiaren inguruan bizi zen jendeak aurpegi eman ziezaion ibaiari berriro. Eta orduko hartan hasi ginen bidasoarekin. Beraz, bidasoa izan zen 2010ean, hurrengo urtean egin genuen Ebro, Kastejondik Kortesera, hurrengoan Ega, hurrengoan Zidakos, hurrengoan Aragoi, hurrengoan Urumea, eta azkeneko hau Arga. Oso paisai eta oso errealitate ezberdinak dituzten ibaiak, ez? Zer ikasi duzue bilduma hau eginez? Bai, paisaia naturalak desberdinak, baina azken finean uraren eta uhaldeen inguruan gabiltza, ezta? Eta gauza batzuk errepikatu egiten dira. Izan ere, 3 ildo nagusia aztertzen dira dokumental bakoitzean. Bat, lehen aipatzen nuen, jendea eta ibaiaren arteko harremana, iraganeko harremana eta gaur egungoa, nola aldatu den, lehen zer egiten zen eta gaur zer egiten da edo zer ez den egiten. Bigarrena, biodibertsitateari buruzkoa, ze animaliak dauden, ze bututara artio osasuntsu dabilen ibaia eta ondorioz bertan bizi diren animaliak, arrainak eta ertzetan bizi direnak. Eta hirugarrena, kalteak, ez? Kalteak, normalean edo bakarrik gizakiok eragiten dizkiogunak. Eragin izan dizkiogunak, eta ze puntutara artio azken aldi honetan, erran dezakegun, berbideratzen ari garela ibaiarekiko gure harreman aldatu denean, momentu honetan errespetu handiagoa diogun, duela 40 urte baino, duela 30 urte baino. Ze ezaugarri ditu Arga ibaiak? Arga ibaia batez ere 3 zatitan banatzen da, ez? Bat, Alduden sortzen denetik, Urkiagako magalean sortzen denetik, uhartera artio, eta hori da esteribar osoa. Eta hor, azken finean, normalean gertatzen den bezala, ibaien goikaldean leku basatiena edo, kontutan izanik, leku basati horretan, jende asko ibiltzen dela kintoan gora eta bera, eta hor dagoela, hain zuzen ere, Arga ibaiari egin diogun kalterik handiena, Eugiko urtegia. Baina hala ere, goikaldea da, eta beti ere aberastasun eta biodibertsitate gehiago izaten dute, ez? Gero, bigarren zatia da Iruñerrikoa, eta Iruñerrian azken finean ibai izateari utzi egiten dio ubide bihurtuz, ez baitiogu uzten nahi duen lekutik mugitzen, okupatu dizkiogu bere ohiko lurrak, eta ohiko lurrak diodanean erran nahi dut, haunditu egiten denean, hartzen dituena, eta uholdea dator, ibaia, bere honetik atera da, ez? Ez, ibaiak egiten duen horrelakoetan da, bere ohiko lurraldean, edatu dagokion bezala, gertatzena gu jarri garela han, eta hori molestatu egiten digu, ez da? Baina hori da arazorik handiena, eta gainera, ibaiak izaki konplexu eta bizidunak dira, eta formaz aldatzen dute. Baina, hirigune batetik pasatzen denean, eta guia kokatu garenean ez diogu formaz aldatzen uzten. Beti joan behar du leku berdinetik. Bertzenaz molesto egiten digu berriro. Eta hori da arazo handi bat, beraz, bigarren zatia hori litzateke, urbanizatutako Iruñerria. Eta gero, arazuritik behiti, jadanik, Argaren bigarren partea, behar bada ingenezake bertzezatitxo bat, arazuritik garesera hartio, edo saharriar hartio, bertan presa batzuk
koaguloak edo odolbilduak ditzen ditugunak, ezen finean edo zen ibaientzat. Eta hortik behiti beko aldea, ez ja, Aragoirekin bat egiten duen arte Funesen. Ja, nekazal lurraldeak dira, eta ibaia mantxotu egiten da, ez era bat, izan ere gero ubide bihurtu dugunez azkeneko zatian berriro ere azeleratu egin dugu alperrik, baina hor beharko luke meandrotan ibili eta hori ere moztu egin diogu, ezta? Baina beste ibai mota bat da, bai. Zeintzuk dira dokumental honetako protagonistak? Hor lekukotza asko hartu dituzu, ez? Ibaiarekin harremanetan daudenak. 15 bat lekukotza bildu ditugu, bai. Eta gehienak dira garai batean ibaiarekin izaten ziren harremanak esplikatu dizkigutenak, ez? Arropa garbitzera nola joaten ziren emakumezkoak, arrantza egitera nola joaten ziren, zubirin nola errabiaren zubia deitzen dioten horretan animali bueltak ematen zizkieten errabia kentzeko, medikamentuak ez zeudenean, bertzelako sinismenak bait zeuden, ezta? Kontrabandoari buruzkoak, Eugin bertan, badago afera interesgarri polit bat, nola Eugin armaolako bombekin lehergailu hori borobil horiekin, ez, berotzen duten esnea oraindik ere mamia egiteko, horren errekreazio bat egin dugu, Eugin bombekin egiten dutela mamia diogu, azaltzeko modu bat da. Eta gero behitia, Iruñerrian jende gazteago ere sartu dugu, eta piraguistak, eta hortik behiti berriro ere nekazariak, eta basozainak izandakoak, eta garai batean Mirandargan errete baterako bainatzen zirenak, ibaian bainatzen ziren emakumezko jadanik oso edadetuak, 80 urte ingurukoak, eta horien artean azpimarratzekoa, Atarrebean bertan elkarrizketatu dugun 105 urteko Cecilia Donazar. Ibaiarekin egon den harremana, ez? Azkeneko hamarkada guzti hauetan asko aldatu da. Bai. Iraganean zertarako erabiltzen zen, ez? Eta gaur egun zertarako erabiltzen dugun. Bai, lehen ibaia erabili egiten zen, gaur egun, ez dakiz egundu artio erranatu dezakegun hori, erabili bizitzeko, ez? Egurra garraiatzeko, garbitzeko, bainatzeko, gero pizinak etorri dira, eta labadorak etorri dira, eta errepideak etorri dira, eta orduan aitzineko lehenagoko erabilpen horiek edanik ez dira egiten, ezta? Lehen ere ibaiko arrainak merkatuan saltzen ziren, Iruñeko Santo Domingo merkatuan, eta gaur egun ezin dira saldu, noski. Bai, aldatu egin da, zeharo, ez orain aisia eta aisirako eta kirolerako erabiltzen den gune bat da, eta noski Iruñerrian, egin den pasio guzti horrekin, pasiotxoak emateko. Horrek baditu bere alde honak, berriro ere pixkate ibaiari begiratu egiten digulako, baina bere alde txarra ere, azken finean paseo horiek egiteko ibaiari dagokion ertzeko zera zuaitzak eta landaredia kentzen diogulako, ez? Eta horrek babesik gabe uzten du egin batean, baina horreka batzuk mantendu behar omen dira. Herri desberdinak hautatu dituzue, Argaibaia herri eta hiri batzuetatik pasatzen da, nahikotxo. Zergatik hautatu dituzue herri horiek dokumentalean? Gu saiatzen gara, ibaiak zergatzen dituen herri guztiak edo gehienak behintzat aipatzen, ez? Askotan ez da errazak, kasunetan 155 kilometroko ibai batez ari gara, eta orduan 45, normalen 35 minutuko lanak egiten ditugu, kasunetan 45 joan gara, eta ez da erraza dena sartzea, dena kontatzea, eta leku guztiak aipatzea, ez? Eta orduan, hautaketa bat egin beharra dago, batzutan izaten da, aldez aurretik produkzio prozesuan eduki ditugun arrakastak gidatzen du hori, hemen lortu dugu kontaktu bat, bertzean ez, eta hola. Eta bertze batzutan, ikusgarritasuna ere hautatzen da, ez? Orduan, Esteribarren zentratzen gara nahikotxo Eugin eta Zubirin, baina gainontzeko herrietan apenas aipamenak egiten ditugu, ez? Bertzenaz ezinezkoa litzateke. Iruñerrian, zentratzen gara nahikotxo Iruñan, eta behar bat ez dugu hainbertzea aipatzen, nizera erran nuke, Atarrabea bai, Uarte zer gutxi, eta holaxe, ez? Eta gero Arazurin zentratzen gara, hor dagolako araztegia, eta importantea delako, ez? Baina gero behitian ere, Gares aipatzen da, eta aipatzen dira Funes, eta aipatzen da Peralta eta hola, baina
Baina berbada ez gara sobera sartzen ez Mendigorrian, ez Larragan eta ez bertze batzutan. Dena ezin da, hautatu beharra dago eta askotan prozesuak berak agintzen duenaren ildotik jo beharra daukazu eta bertzetik azpimarratu nahi dituzun gauzen ildotik, ez da? Horrek markatzen du dena. Noiz grabatu zenituzten irudiak? Irudi Nola gehienak, eragin dizue? irudi gehienak udazkenean. Ez ohikoa da, udazkenean grabatzeak baditu bere ajeak, izan ere argi ordu askoz ere gutxiago dago, eta orduan lanerako denbora gutxiago, koloreak desberdinak dira, zentzu batean polita, bertze zentzu batean igual bizitasuna galtzen du, berdeak galduak daudelako inondi batean, baina bertze kolore batzuek irabazten dute. Arazoa handia izaten da, udazkenetan normalean Nafarroa garaian eta argari dagokionez ur gutxi egoten dela, bota espaldin badu nahikotxo hasieran, hor iraila eta urrian botatzen ez baldin badu, arga goikaldean oraindik ere uri gabe dago ia. Eta hori nabaritzen da. Baina egia da, transizio batzutarako lehenagotik abiatu genuela lana, otsailetik, eta horrek aukera ematen zigun urtaro guztietako plano berberak ateratzeko da. Baude, transizio batzuk non guk hautatu ditugun 45 gune Arga ibaian zehar, eta enkuadre berdinarekin ibaia urtaro batetik bertzera nola aldatzen den erakusten dugun, ez? Horrek eskatzen du urtebeteko lana, baina gero emaitza oso ikusgarria da, ze ikusten da nola aldatzen den itxura ibaiarena, bai ur kantitateari dagokionez eta baita landareari dagokionez urte osoan zehar urtaro batetik bertzera. Labrit multimediatik, Nafarroako gobernuarekin elkarlanean egin duzue lan guzti hau, nola izan da hori? Bueno, Nafarroako gobernuak sustatzen du, koordinazioa nik gani nagokio, hau da Nafarroako ingurumen kudeaketarako enpresa publikoari, eta dirua, okerrez baldin naiz, obra sozial La Caixak departamentuari ematen dion partidatik ateratzen da. Orain arte gehienetan horrela izan da, ez egin ditugun lan guztietan, baina gehienetan horrela izan da, eta oraingoan ere horrela izan da. Eta, nik uste dut jendeak eskuratu alduela La Caixaren bitartez. Osongi. Ni Arga dokumentala duela gutxi estreinatu zenuten, otsailean bertan nola izan zen estreinaldi hori eta zen nolako harrera izan du dokumentalak? Aurrekoekin egin ez dugun gauzatik genuen, eta zen Iruñeko zinema batean estreinaldia egin, eta zinemarako formatoarekin gainera, pantaila handian lehen aldiko txalako dokumental bat ikusteko aukera izan nuen, guk egindako dokumental batena. Eta ikusgarri alde horretatik, ez da, 100 bat lagun bilduko ziren, batez ere gonbidatu genituen produkzio prozesuan parte hartu zuten pertsonak eta instituzioak eta lagunak, ez? Hortik aurrera departamentuak aginduko duen bideetatik barreiatuko da. Badakite Euskal Telebistak hartuak ditu aurreko 6 ibaiak aurten emititzeko, esate baterako, eta etorkizunean nik espero dut, bai Xaloa Telebistak eta bai telebista guztiak aukera hori ere izatea, bai. Bai, ze azken finean ikus daitezen egiten dira, ezta. Horixe da, beraz, hedabideetan ikusteko aukera izanen dugu, eta beste modu batera, lehenago nik jendea gonbidatzen dut joan dadila La Caixako bulegoetara eta eskatu dezala DVD-a. Printzipioz aurreko ale guztiekin horrela egin da eta bertzerritan banatu izan dute. Uste dut oraingoan berdintxo eginen dutela. Beraz, eskatzeagatik, gero ezezkoa beti izanen dute bestenaz. Osongi da, zorionak egindako lanagatik eta mila esker. Mila esker zuen gonbidatenagatik. Para mí el río es vida, sobre todo vida. Ibaia ematen du auniz gainera ematen du. Arga ibaia laguna eta barruan dugun zerbait da. El río para mí supone
pelea por la dignidad del pueblo. Y el Larga ha dado mucha vida a este pueblo. Los secretos de Larga.